Seigarren ariketa honetan eskatzen didate erroak kalkulatzeko, bueno, lehenik eta behin erroaren barnekoa forma polarrean idazteko eta gero erroa kalkulatzeko. Forma polarrean idazteko eskatuko ez balidate ere, erroa kalkulatzeko, badakigu zenbaki konpresioen erroa kalkulatzeko, zenbaki konpresio hori forma polarrean eduki behar dugula. Beraz, esango ez balidate ere jakin beharko nuke. Orduan, egin behar duan lehenengo gauza da, minus bat hau, forma polarrean idatzi. Horretarako, bere modulua eta bere argumentua lortu beharko ditut. Kasu honetan argi ikusten da bere modulua dela bat, eta bere argumentua zenbaki negatibo guztien argumentua da, onda, laro gehiago. Eta beraz, zenbaki hau izango da, bueno, kalkulatu errekoa izango da, bat, eunda laro gehi graduren, erro. Honetarako, zer egin beharko dut, moduluaren hirugarren erroa, eta angelua egin beharko dut, zati hiru. Eta hemendik ateratzen zait, bat, hiruro gehi gradu. Baina, zer gertatzen da, hau da emaitza bakarra? Ba ez. Zeren azkenean, argumentoa eundalaro gehi gradu. Denarren, eundalaro gehi gehi irure eundairuro gehi, bosteun eta berro gehi ere bada. Eta beste irure eundairuro gehi gehituko banitu, banitu, bederatzireun gradu ere bada. Osa, aukera da osko daude argumenturako. Orduan, hemendik badakigu. Hemengo zenbakia, errotzaileko zenbakia, iru balin bada, iru soluzio lortu behar ditu dela. Eta kasu honetan izango dira, bat iruro gehi, beste bat izango da, bat eundalaro gehi gradu, eta beste bat izango da, bat irureun gradu. Osa, iruro gehiri egun da hogei gehituz, lortzen dute egun da laro gehi, eta egun da hogei gehituz, irureun. Zergatik egun da hogei? Zeren buelta bat ematean, irureun da iruro gehi gradu. Buelta batek irureun da iruro gehi gradu ditu, eta zatiru egin da, egun da hogei ateratzen. Beste kasu honetan, antzeko zerbait egin beharko nuke. Lehenik eta behin, modulua lortu. Modulua izango da, zortzi berbi, gehi, zortzi erroiru, berbi. Eta honen emaitza da, 256. Osakea bateratzen da, erro 256. Eta erro 256 da 16. Argumentuari dagokionez, egin beharko dudana izango da, arko tangente, minus 8 erro iru, zati 8. Eta, beraz, arko tangente, minus erro iru. Eta arko tangente, minus erro iru, kalkulatzen baduzue, ateratzen dena, minus irurogei gradu da. Gogoratu beti kalkulagailuak, nahiz eta bi aukera daude, arko tangentea minus erro iru izateko. Minus irurogei gradu, eta baita ere, egun eta hogei gradu. Gogoratu kalkulagailuak beti ematen dizuela, minus irurogei gradu. Eta guk, konprobatu behar dugu, zenbaki konplexu honen kasuan, ea, hau betetzen den edo ez. Eta ikusten dugu, 8 eta minus 8 erro iru, i, dagoela hemendik. Eta beraz, honek bai betetzen duela minus irurogei graduren hori. Baina kontutan hartu, honek ere, arko tangente berriña daukala. Eta, emango baliate, minus 8 gehi 8 erro iru i, kasu horretan, nahiz eta kalkulagailuak minus irurogei gradu ematen duen, ez lidake balioko. Orduan, ja lortu dut nire zenbakia zein den, nire zenbaki konplexua forma polarrean. Eta orain egin beharko dudana da bere erroa kalkulatu. Orduan, egin beharko dudan kalkulua, izango da, hau, egin dut hemen, hobeto sartzeko, izango da, 16 eta minus irurogei graduko argumentua daukan, zenbaki horren laugarren erroa. Dakigu laugarren erroa denez, lau soluzio atera behar ditut. Orduan, nola kalkulatzen da, hau, egin beharko dudana izango da, 16ren laugarren erroa, osake bi. Osake bi soluzio, lau soluzioek, izango duten argumentua izango da, bi. Minus irurogei zati lau eginda ateratzen zait, minus 15 gradu. Eta gero ikusi beharko nuke, honi irureun da irurogei gehituta, pues, geratuko litzaidake, irureun zati lau zemat ateratzen den. Eta horrela lortuko nituzke, irureun da irurogei zati lau gehituta, beste soluzio guztiak. Irureun da irurogei zati lau, da larogei tamar, orduan, honi larogei tamar gehituta, ateratzen zait urrengo soluzio. Larogei tamar gehituta, urrengo soluzio, eta beste larogei tamar gehituta, urrengo soluzio. Eta horrela ja, lortu ditut, nire lau soluzioa. Horain egin beharko nukena da, soluzio hau irudikatu, eta beste soluzio hau irudikatu. Kasu honetan, modulua da bat, eta irurogei gradu. Osa, modulua baldin bada bat, esan nahi du, vektorea irudikatzerakoan, vektorea irudikatzerakoan, bere luzera izan behar dela bat. Eta gainera hemen izan behar dituela irurogei gradu. Irurogei gradu gutxi gora bera, emango dira hemendik.
Eta noraino iritsiko da hau? Pues gutxi gora bera onaino. Osa ez da batera iritsiko. Zeren bestela, bat baino luzeagoa izango litzateke modulua. Orduan, hau izango da bat irurogei, bat eundalarogei izango da hau, eta bat irureun izango da horrelako zer. Eta ikusten dugu hauek osatzen diatela horrela triangelu bat, triangelu aldekide bat. Beste kasu honetan, lau soluzioak irudikatzerako orduan, modulua da bi, eta minus amabos grado. Minus amabos grado egongo da hemendik, modulua delnez bi, pues geratuko da segurazki horrelako zerbait. Bi irurogeita amabos gradu izango da horrelako zerbait, gutxi gora bera. Bi egun eta irurogeita bos gradu, hemen kontuan hartu larogeita amarko dukiko ditut. Hemen bi irurogeita amabos, egun da irurogeita bost izango da horrelako zerbait, eta beste izango da horrelako zerbait. Eta ikusi osatzen diatela lauki bat, alde guztiak, berdinak dituena.